Hasi da Biarritzeko Nouvelle Vague Wine Berriak festivala. Uztailaren 2 arte nazioarteko zinemaren onena ekarriko du Lapurdiko hirira, gazteengan fokua jarrita. Film aukera osatua eta nazioarteko izarrak pasako dira. Arratsaldeon eta ongi etorri iparraldaren orenera. Penelope Cruzera etorri da Biarritzera, baina guk bestelako gaiak landuko ditugu. Tartean Baionako beste alternatiboak edota Zuberoako Bortuko artzaintzaren egoera. Has gaitezen! Baionako bestetan, Patxa plazan iraganen diren beste alternatiboak aurkeztu dituzte. Herriko etxearen eredua salatu eta beste herriko euskaldun eta feministak antolatu dituztela azpimarratu dute. Bertan, Euskal Herriko eta Baionako kulturaren zutabea den hizkuntzak presentzia privilegiatu bat izatea da xedea. Baionako bestak euskararen eta euskal kulturaren arnasgune izan behar direla azpimarratu dute. Halaber, Baionako bestek ingurumenean duten eraginaren inguruko gogo eta bateramanez, laborarien xokoa, patxoki, bitxoko, zuzulu, epaiska eta patxondo aipatu dituzte besteak beste. Eta azkenik eraso sexista eta sexualen aurkako protokoloare nabarmendu dute Baionako bestak eremu segurua izan daitezen. Hitzordua, uztailaren 26 goiti. Bigarren Mundu Gerraren lekuko izan zen Batxita Blezio. Alemanian preso izan zen garaiko egutegia liburu batean argitaratu dute. Azpandarra hau Frantziar armadako soldadu zela atxilotu zuten eta garai horretan bizitako sentimenduak kaier txiki batean bildu zituen. 5 urtez kaier hori izkutatuta txiki zuen harrapatu ez dezaten. Orain ordea letra txiki zidazitako argitara eraman dute historialariek. Bere jantzi militarean bazuen barnean, justurik sakela berezi bat eta ez diote behin ere ez dute kausitu karneta hori. Arro erakusten ditu kuadernoak bere alabak, altxor bat delakoan. Kaier horretan hainbat mezu topa zitezken euskeraz Alemaniek zein Errusiarrek ulertu ez ezaten. Amari frantsesez idazten du, baina batzutan karnetean badira memento batzu eman dizagun 1900 eta berrogoi urtean gerla galtzen ari zuten frantses soldaduek eta hori zuen klarki idazten eman du aintzindariak ere lotsatuak. Hori biztanda ez zuen frantsesez idazten ahal. Azparneko zapatagintzan eta garaiko sindikalismoan murgildu zen Batxita Blezio. Horiniz ere eranik, zaila zela, mesan izaitea, nagusi baten ondoan eta nagusi horrek bi sentima orduan, horazien sentim, bi sentima ez onarturik emendatzeko sarien emendatzeko eta horren ondoan mesan izaitea zaila zela. Benzankoz, Bilobak eta Lojan Jalaber historialariak egindako lanari esker, Batxita Bleziok bizitakoa ezagutarazten ahalko da. Udaran sartu berri gara eta urte sasoi honetan gure mendi eta basoak artzainez betetzen dira goilurretako larreak baliatzeko. Baigorriko, Garaziko, Oztibarreko eta Siberoako sindikatek artzain hauek erabiltzen dituzten etxolen gaineko ikerketa bat egin dute egoeratzen den hobeto ezagutzeko. Nahi ginen lan horrezei jakutsi, etxola hoik, olha hoik beharrezkutziela bortin, eta behar badugu bortuko labantxa sustengi. Tresna hoi behartugu eta estudio hoi horren agerrazteko zen, instituzioner jakusteko, labantxa mota hoi, labantxa leheneko, labantxa mota dela eta beharrezkoa dela. Beharrezkoa diote bai laborarientzat zein baso edo bortuentzat. Zerren kabaliak udan bortila jiten dia, peko lurren libratzeko eta belharran egiteko edo bazkain egiteko. Hoi modelo hoi da. Eta berdenboan bortia sahatzen dugu eta bortia sahu atsegitzen die laboiek. Gure mendietan gutxituz doazen laborariak. Azken urte horietan ikusten dugu jente gutigo badela bortietan, mena jaleike badila guano geua eta behar dela asolatu etxola hoietaz, behar dela asolatu olhetaz. Edo zen gixaz, Siberoan 42 ola daude erabileran sindikatuak kudeatzen dituen lurretan. 154 Garazikoan, 44 Baigorrikoan eta 6 Oztibarrekoan. Hartzen gutzak guano olha hanitxabilitela,
berrehun eta hogeita hamasei jabilitutzak. Ehuneko hiutan hogeita hamar araberrituk izan zela soslaguntza esker. Eta jeistia berriz goiti juiten duk, horrek husiagu berrehun eta hogeita hamasei olhen gainan batutzak Euskal Herrin pu berrogeita hamar bat jeisten. Eta hunek seinale hun dukegu antako. Horietako bidira Jean-Claude Jogi eta Elorri Aitzagar, bi belaunaldi eta biak Siberoko sindikatuak kudeatutako lurretan ari direnak. Izan ere sindikatu edo lurralde bakoitzak baditu bere berezitasunak, etxola eta lurren kudeaketari dagokionez, eta Zuberoan etxola edo olak pribatuak dira. Gehienak badituzte familia bat baino gehiago. Izaiten aldira 4, 5 edo batzutan 9, 12 arte. Horiek dira transmititzen diren eskubide batzu, lotuak direnak etxaldeari. Etxaldea biltzen duzularik, orduan biltzen duzu ere mendiko partea edo txotxa deitzen zuten denboran. Jendeak biltzen dira, kolektiboki kudeatzeko etxola bera. Jena idu, jabe horiek hori dute jabetasun bezala bakarrik, eta ondotik inguratzen dituen guztia publikoa da. Eta hori sindikatak du eramaiten. Nik hori untsa atsemaiten dut, zenta kolektiboki eramaiteko idei bat da, eta ez du privatizatzen, nahi du norbaitek ez bali madu nahi, eta nahi bali madu justu etxi beste norbaiti, eskubide hori ukaiten luke pribatua balitz. Hor publikoa da, beraz zinez sindikatak du hautatzen eta antolatzen. Aldiz etxolan gertatzen dena, hori jabeek dute hautatzen. Lurrak publikoak bai, baina borda bakoitzari lur eremu bat dagokio, parkursa deitzen dena. Olha bakoitza badu parkursa. Eta guk heben horti partitzen gia, gaineko plasota oro alhatzen, eta gaian heben finitzen, hunaintin, paite huntan. Ez da bestardik, normalki heben behi baiben, ez da bestardik heben sartzen. Jean-Claude Nolan, berak 18 urterekin mendian hasi zenean, 10 hartzen ziren etxola berean. Gaur, bera da azkena. Nik ebo esemik ez duk segituko. Nik utzion duen, hola hau utzitate. Azkena niz. Nik heben harsin izalaik 18 urtetan, 10 lagun baginen. Eta gero hebenti ni Tailanda, nun ez den beste kanpotik beste hartzain zerbait jit, hemen bestelan hebenko parteliantetan, mantxu txaltiko negatuiti, ez da habo txalteetan edo utziti bortuka, edo haurekara, edo luatuik, edo ez da habo laboik, txalte paketetan. Ez da gazteik habo nahi. Bestalde Elorri izan daiteke baikortasunaren adibidea. Bere ola edo etxola ere utzi geratu zen eta Hortzaizeko artzain Baxenafartarra gaur egun mendian dago. Siberuak ateak ireki baititu. Denboran Garaziko sindikatak ez zuen irekitzen, zentaeniz artzain txoila. Nik baditut lurrak, etxaldea badut, eta beraz ez dut lehentasuna normalki sartzeko. Elorri bezalako gazteek egiteko molde bat bizirik mantentzeko esperantza ekartzen dute bortuetara, baita hauek zaintzeko ere, baina argi du bi zentzuko harremana dela, mendiak ere asko ematen baitio artzainari. Nik adibidez ez dut belarrik erosten kanpoan eta mendiari esker. Ez banu mendiko lapide hori ezin nuke autonomo izan belar mailan. Eta mendira jiten nintzelarik, gaznatzen dutelarik ere, biltzen dutan esne hori, garbia da, garbia zentzuan ez dut zaldarerik emaiten, eta beraz biltzen dutana, belarrak du emaiten. Hala ere, gaur egungo mundu hiperkonektatu, numeriko eta abiada handikoan ez dirudi autu errazta denik erabaki hau hartzea, ez da hartzen duena ulertzea ere. Piskaterokeria dela, baina nik maite dut, gero guk badugu santza animalekoa jendea etortzen alda bisitan. Nik biziki maite dut eta beharrezkoa dut gaur egunean, permititzen dut zinez goxatzea eta berkonektatzea. Aizetan naturan ari giren egunerokoan, hor zinez mozten da, ez da sarerik, ez da internetik eta ona initz egiten du. Gero jendearentzat ez da beti erretz, ulertzea, bizimodu hori, eta gero behar da moldatu, uste dut dena bezala egiten da. Eta aski gozo da, guaiko olek badute argi indarra, badute lo egiteko tokia, berotzeko ere bada subaztera, bada behar dena, bizitzeko beraz. Borda edo etxolak etxe dituzten artzainak eta artzain gazteak untxa egoteak, gure baso, mendi edo bortuen ongizatea ere bermatzen duelako.
ikusten duzu goizea. Sarako Peio Erramuzpe artistak Aira proiektuaren baitan poesia ardatz ikusten duzu goizean kantua argitaratu du. Ikusentzuleok melodia eder honekin agurtuko dugu gaurko saioa. Gu bihar itzuliko gara.